Grabatzen ari garen unean gaueko 10:27 diren honetan, Realak eta Eibarrek F Ligan jokatu duten bosgarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Realarentzat izan da 3-1 emaitzarekin, eta honen bestez sailkapenean Reala 7. postura igo da, 5 norgehiagoka jokatuta. Aldiz Eibarrek 14. postuan momentuz behintzat, Betisen norgehiagokari so eta baita Sporting Huelvaren norgehiagokari so 14. postuan jarraituko dute armaginek. Norgehiagoka hasieratik jarri zaio oso ongi Realari, izan ere jada 4. minuturako Nerea Izagirrek sekulako gola egin du. Baloi oso ona ipini dio Andreiak, eta Tolosarrak atezainaren aurrean maixuki gainditu du atezaina eta lehen gola egin du. Egia esan, ordura arte Realak ez zuen norgehiagokaren domeinurik. Eibar zen behar bada gehien proposatu duena, eta hor pixka bat ere ikusi da Realak kalitateari dagokionez Eibar baino koska bat edo bi gorago dagoela oraindik ere. Zer esan bigarren golaren inguruan, ez? Eibarrek jarraitu du, Eibar gainera dominatzen ari zen, area ez zuen zapaltzen behar bada talde armaginak, baina orokorrean jokoari eta zegokionez ekimenean eta Eibarrek jarraitu du, saiatu da, tarteka ere erdiraketa batzuk jartzen saiatu da, baloia luzea Realeko atzealde hori pixka bat harritzen zuen, baina ez dute lortu alakorik armaginek, eta 16. minutuan Mirari Uriak eskuinegal horretatik sekulako partida jokatu du gaurkoan, eta eskuinegal horretatik baloia ederki ipini dio Jenseni, eta honek ez du barkatu. Hemen jada norgehiagoka itxi eginda, esan jada Eibar federi gabe, ikusten genuen saiatzen ziren armaginak, baloiaren jabetza ere izan dute, behar bada espero baino gehiago gaurkoan armaginek saiatu dira luze jokatzen, baina ez dute lortu, eta Reala askoz ere gehiago izan da, askoz ere eraginkorragoa, batez ere eraginkorragoa, eta hori izan da gako nagusia, baina Eibarrek naiz eta saiatu oraindik ere Realaren maila horretara iristeko falta zaie armaginei, eta 19. minutuan jada Bernaberen erdiraketa ikusgarri baten ostean jokaldi oso ona egin dute Realeko jokalariek, eta Mirari Uriak atezainaren aurrean hartu du baloia, eta lehen ukituan ez du barkatu. Hori da erabat itxi da norgehiagoka, jada itxita zen, baina hori da erabat itxi da, eta Realak 3 puntuak eskuratu ditu. Bigarren zatian Natikanok Eibarren gola egin du, orezko gola, baina jada lehen zati horretan itxi da norgehiagoka. Reala askoz ere gehiago izan dela ezin da esan, izan ere norgehiagoka nahiko parekatua joan da jokoari dagokionez eta abar, baina bai Realak erakutsi du askoz ere talde eraginkorragoa dela, eta horren ondorioz garaipena eskuratu dute txuri urdinek. Honen bestez esan bezala Reala 7. postura igo da. Aldiz Eibarrek 14. postuan jarraituko du, esan bezala Sporting de Huelvak eta Betisek zer egiten dutenaren zain. Hauxe izan da beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.